Ibondandoni langabezian jarratzen dabe. Gaur biek, elkarrizketa bererako itxaron gelan dauden, bata bestearen ondoan izibizilik. Langabezia berantza doala, baina Ibondandoni ondino be langabezian, elkarrizketa baterako itxaron gelan biak elkarren ondoan izibizili daude. Andonik, iziltasun hori hauste erabaki du. Lau urte terdi lanikan gabe, nere ezinen tamaina, ta inemeko gela honetan bertako naiz ala jaina. Hemen minutu bakarrak dirau, ia ordu betek aina, erloju hori ezagutzen dut ez dut gustokoa baina. Kurrikuluma eskuan dakart, luze egin dut prepara. Ez naken eta burgerkinen be, ni ibilian azjada. Noan tokira, noala enaz, eltzen 600 eurotara. Lan egin edo lan gabe egon, ia antzerakoa da. Nike aspaldik bete nuen bai, kurrikulunan demanda. Puztuta puztu horraritu naiz, neuzkan guztiak emanda. Hau ere jarri, ura ere sartu, ta hirugarrena tamba. Gezurrak ere ez dit balio, egia garbi esan da. Kurrikuluma puztea dugu, noski nire guraria. Badaukat Excel, badaukat Access, ikastaroak garbia. Hemen zainga goztatu da daukat, eta kezka ugaria. Ez dakit ni gai naizen izateko, albeko idazkaria. Horko estelzat besteko ez dakit, horrein txurito planean. Hemen zabiltza arostegian, jardunan aldamenean. Ta alberako ilusioa, azaldua azkenean. Toki bat ziurtadukazuan, borondatezko lanean. Baina begira 1000 eurokoa, omen da bertan soldata. Urtean zehar hainbeste zaio, kudeatzeko tirata. Tamalez ninaz Gernikakoa,
ta begitu nire planta, kurrikuluma pikaina daukat, baina kontaktuak falta. Zer horrek albe aipatu dezu, nahi baduzu bertan saia, eta nominai hartu diozu, 1000 euroren usaia. 2000 baino gutxiogatik, ez zaitez joan bengaia. Zuk aguantatu behar dituzu goizalde eta hirupaia. Arrazoi dozu albe daukagu, aspalditik paiaz lepo. Badeuken oski neba arrebek hainbat gauza emoteko. Begitu orain deitu nabeni, ta joatea hobeto. Eta ziloian Fredi jarri da, entrevistak egiteko.